Donosti buruzko dokumentala ikustea etorri gea, gonbidapena daukagu eta bueno, ze ikusten dugun, eta modu ezberdinen ikusi dezakegu gure istorioa, ez? Ta nola hiria aldatu dun ta Dokumental hau ikustera etorri gara, bueno, ba, gonbidapenak eman dizkigute eta esan dugu aizu interesgarria izango litzateke, ezta, onera gerturatzea eta pixka bat, bueno, ba, Donostiaren inguruan zerbait berria igual ikastera, ezta. Interesgarria da horrelako filmak edo, bueno, ba, metraiak, ezta, bueno, ba, ematea eta, bueno, ez dakit, euskara ere sustatzeko modu batean eta, bueno, ba, lehen esan bezala hiria ezagutarazteko. Oso orgulloso gaude donostiarrak, bertakoak ere bai, beti esaten dugu hiria oso polita daukagula, baina, bueno, zergatik, ez? Eta, bueno, istorio hori errekuperatzeko ere bai, ba, justu aurten, ba, ekitaldi asko eta asko egin dira, hilabetero ekitaldiak izan dira, eta, bueno, pues gaur, ba, sarian zera iruditzen zait, ba, hainbat etxek lan egin dutenak, ba, bertan, gonbidatea jaso dugu bertako pelikula ikusteko. Alde batetik aprobetxatu zinemaldia dela, zinemaldiaren ekintza dalako eta batez ere gainera, ba, Donostiako setioaren 200 urte direla eta ba, iruditu zaigulako oso ekintza aproposa horrelako dokumentala prestatzea eta, bueno, pixka bat ikusteko. Eta era berean gaur egun, ba, komunikabide audiovisual komunikabide hauetan, ba, jendearengana iristeko modu erresagoa da, bai. Interesatzen zaidana bai, noski, ezagutzea gure hiriko historia, ez? Eta justo kasu honetan iruditzen zait behintzat donostiarrok historia hau ezagutzean badaukagula nolabait gerora ezagutu dugun jarrera oso sarraskitzailea dala normalen aliatuena, ez? Eta pixkat gaur egungo historiak bezalakoak dira, ez? Honea etorri ziren gu salbatzea, baina dana desegin zuten. Joko digula, ba, guk ere, ba, pentsatzeko ze gertatu zan orduan. Eta orduan, orain dela 200 urte, gure aurrekoek erabaki zuten bezala berreraikitzia Donostia, nik, ba, bukatuko desio batekin. Oraindik ere danon artean, inor baztertu gabe, goazen Donostia eraikitzea eta poliki-poliki, ba, hiri politago bat eta hobeago bat egitera. Ez da produktu erraza, 200 urtetako sintetizazioa egitea ez da benetan lan makala, eta zorionak emango txegu ekipoei egindako lan guzti horregatik. Gu bi donostiarrak gea eta cariño handiz egindako postal bat da. Eta nik uste dut, bueno, gustatuko zaizula, bueno, eskerrik asko.